Iruñeako zaldiko maldikon da zita. Orain ere, festa berezia preparatu dute nafarrek. Glosadore eta bertsolarien elkartrukea. Bai saioan, baita saio aurretik ere. Bertsolaritza ezagutu eta zabaldezaten materiala eman diegu Menorkako lagunei. Ainhoa Aranburu jardun da, zeremonia maisu. Ohitura dute eserita kantatzeko glosadoreak. Eta gaur ere alaxe egingo dute, beren estiloan kantatuko baitute. Glosatan beti erabiltzen dute doinu bat eta doinu bera. Eta hortan arituko dira. Doinu horretan izaten dute 6 puntu, 6 errima erabili beharra gutxinez, eta nahi baldin badute 7 luzatzen dute. Eta nahi izan ezkero 8. Orduan izango lirake 2 kuarteta bezala. 8 iritsi ezkero. Baina badute beste ezaugarri bat eta beti glosa bakoitzean erabiltzen dituztela 2 errima. Orduan arituko dira ABBA edo AABB edo ABAB, hori ere beren esku baita. I tenc el cor ple d'alegria i de gran satisfacció. I ho diré amb una cançó, per si és públic no ho sabia. Des que faig de glosador i disponeu d'un servidor, té més amics que no tenia. Goizetan jeikio etiketa, non nagon eginik galde. Diot aurrean bastan daukazu, gibelean erro alde. Ezkerretarat eugi herria, eskuin aldera luzaide. Zure guzia Nafarroaren hegalen azpian daude. Ene amatxi zendu maitea, auriz berriko izanik. Napartarraren odolkarzua, zainetan senditzen dut nik. Eta arzaintzan, soro gain mendi, zoragarrirat iganik. Norbaitek atzar adi diola, entzuten dut urrundanik. Lehen esan dizuet, glosadoreak arituko direla ohi bezala, baina gauza txiki batean ez dira ohi bezala arituko izan ere, han Menorkan gaur egun bat ere gairik gabe kantatzen dute. Beti librean kantatzen dute. Esan dit lehen Berdarolek bere lehenengo aldia izango duela gaiekin. Orduan, esperimentu bat izango da denontzat. Eta beraiekin hasiko gera. Comenzarem vosaltres. Us hi posaré el tema. Euskal Herria és un país molt, molt petit. I Menorca és una illa molt petita. Pel mig hi ha un mar i un bon tros de terra. Volia preguntar-vos com es veu Euskal Herria des de Menorca. Menorca de llana natural és una illa microscòpia, però despertam de sinòpia amb la nostra llengua oral. No volem ser una fulla
pròpia. I d'aquella Espanya central, Euskal Herria, país especial i amb una llengua pròpia. I quina glosa més hermosa m'acabes de recitar, i d'un mòdul llampant i clar com una jove amorosa. Des que venim a acusar, jo també et vaig apuntar, ja som família numerosa. Bi hauei ariketa zaixeagoa jarriko diet, eta galdetuko diet, nola ikusten duzu hemen orka zuek? Ikusten duzue? Asmatu hitz egokiak eta aztu utopiak, neretzat Menorka oporrak dira, ta nere lagun hipiak, ta nere lagun hipiak. Oporrak badira ondo, gustora zara egongo, urarte horretan beraz ez duzu, uraskorikan edango, uraskorikan edango. Gaur bideratu jardunak, ta bota bertso txukunak, ta noizbait Menorkara joaten banaiz, bere badauzkat lagunak, bere badauzkat lagunak. Lagun hoiekin zorion, baina badakizu bom, uarte horixe Balearetan, edo Kanarian dagon, edo Kanarian dagon. Badakit non dun tokia, naiz ikasle egokia, ta Menorka ez alda, ba Mallorcaren anai arreba txikia, anai arreba txikia. Itxasoan beragora, bila zergatik aztora, dena katalanez mintzo badira, hortik gertu egongo da, hortik gertu egongo da. Ta modak zenbat botere, txapelakin ada fede, Kataluniatikan gertu da baina, baita Siziliatik ere, baita Siziliatik ere. Oskar bersotan ausartan, improvisadore apartan, gitarra gainera baduzu ere, bakarrik hizkuntza falta, bakarrik hizkuntza falta. Hori bai dugu horrela, baino jakin falta dela, beraiek adina izatekotan,
Buru gainean txapela. Buru gainean txapela. Ate hauen albistetan, ni trabatu naiz krisketan, baina beti oskarrez ote gabiltz, ez dakiguna zizketan. Ez dakiguna zizketan. Ta isiltzea hobe da, eta ez galdu aukera, baina orain lagunak badituguta, ez hautzera joango gera. Ez hautzera joango gera. Iruñean bi hizkuntzatan aritu dira improvisatzen. Katalana eta euskararen arteko zubilana Mark Febrerrek egin du. Agitzongi egin ere. Fijatzen baldin bazarete, beraien karnetan hala jartzen du espainolak direla, zuen karnetan ere hala jartzen du espainolak direla, eta hala ere Mark behar dugu erdian. Beraiek katalanez, menorkinez, hauek euskeraz, eta Marken beharra dugu. Ez dugu elkar ulertzen. Zer pentsatu ematen aldizu horrek? Hauxe esplikatzeko azei zerdian. Hauek beste puntatik gaur etorri dian. Hemen elkartzekotan Espainiar sendia, Espainia ez aldaba bat eta haundia. Nik enuke esango laguna hainbeste, gaur bildu egin baita herrita erbeste. Bertsoa zein gitarra zahar edo gazte, entenditu gabere ulertu gaitezke. Mark daukagu erdian, dotore galako. Gauza batzuk itzultzen, ta eskerrak beharko. Espainiako hizkuntzatan aditu dalako. Honi lanik etzaio Madrilen faltako. Ez du joan beharrik ez Madrileraino, hemen behar dira bere nahi eta enpeño. Lehen bersoak aditu zala ere joño, honiko be ulertzen dut Estebe Mark baino.